ere bueltatuko zela, ziurtatu zuen Joe Bidenen gobernuan presidente orde gisa aritu den Harrisek. Eguerdion, Eusko Jaurlaritzako sailburuak datorren urteko aurrekontuei begira euren sailei dagozkien xehetasunak plazaratuz dabiltza. Atzo, Alberto Martínez sailburuak Osakidetzak dirua falta ez, baina ez daudela beharraina medikoa adierazi zuen. Tenemos presupuesto, lo que no tenemos son médicos. Nos faltan profesionales y ese es el problema para poder resolver todos los problemas que queremos resolver en salud. Nafarroako merezimenduen dekretua onartu berri du foru gobernuak. Araudi honek, administrazio publikoan lan egiteko hizkuntzen balorazioa nola egin ezartzen du. Euskalgintzaren kontseiluak eta beste hainbat eragileek euskararen aurkako erabakia dela adierazi dute. Izan ere, eremu euskaldunean soilik baloratuko da euskara, dekretuan ageri denez. Eremu mistoari dagokionez, lanpostu motarekin eta ezaugarri zehatzekin zerikusia izan ez gero bakarrik baloratuko litzateke. Eguerdion guztioi eta ongi etorri aste honetako eguerdiko azken albistegira. Eusko Jaurlaritzako sailburuak 2025ko aurrekontuen xehetasunak plazaratzen dihardute Gasteizko Legebiltzarrean. Atzo, Alberto Martínez osasun sailburuaren txanda izan zen eta Osakidetzari dagokionez, Martínezek inbertsio ekonomikoa ez dela falta adierazi zuen, medikuak baizik. Tenemos presupuesto, lo que no tenemos son médicos. Nos faltan profesionales y ese es el problema para poder resolver todos los problemas que queremos resolver en salud. Bilbon, atzo atxuriko bizilagunek euren babesa erakutsi nahi izan zieten Voxen aurka protesta egin izanagatik auziperatutako 9 pertsonei. Alderdi ultraeskuindarrak hauteskunde ekitaldi bat egin zuen auzoan 2019an eta hainbat herritar ekimen horren kontra ageri ziren. Asteazkenean Bilboko atxuriko auzokideek 2019an Vox alderdiaren hauteskunde ekitaldi baten aurka protesta egitegatik auzipetutako 9 lagunei elkartasuna helarazi diete. Elkartaratzean hauen absoluzioa eskatu dute auzokideek. Gertakariak 2019ko azaroaren 6an gertatu ziren, Voxen hauteskunde ekitaldi baten aurkako protestan. Ertzainak polizia lerro sendoa ezarri zuen liskarrak areagotuz. 9 pertsona identifikatu eta salatu zituen ertzainak. Besteak beste, oztopatzea, erresistentzia, mehatxuak, gorroto delitua eta agintaritzari eraso egitea egotzita. Orain 5 urte beranduago, azaroaren 18, 19 eta 20an epaituak izango dira 9 hauek. Fiskaltzak akusatuentzat 9 eta 14 hilabete arteko espetxe zigorrak eskatu dituen bitartean, eskuin muturreko alderdiak akusazio partikular gisa aurkeztu eta 4 zein 8 urte arteko kartzel zigorrak eskatu ditu. Kontzentrazioa Bilboko Gizakunde plazan burutu da, 100 herritarrek barailak eraman dituztelarik protesta gisa. Babes plataformak eta manifestariek ustezko muntai poliziala salatu eta mozallegea aplikatzea kritikatu dute. Haien ustetan, errugabetasun presuntzioaren gainetik poliziaren bertsioari lehentasuna emateagatik. Manifestarien esanetan, fasismoren aurka egitea eta eskubideak defendatzea ez bailitzateke delitua izan behar. Portugaleten, Sastraka gaztetxeren inguruko epaiketa bertan bera gelditu daiteke. Izan ere, 2020an abandonatuta zegoen Nuestra Señora del Carmen ikastetxea okupatu izana egotzitako 9 auzipetuei karguak kendu dizkie fiskalak naizen argitaratutakoaren arabera. Eraikin horretan, Portugaleteko herritarrei bideraturiko ekintza ugari antolatu dituzte azken 4 urteotan. Fiskalak karguak bertan bera utzi ostean,
Datorren asteetan erabakiko da auzia artxibatzen duten ala ez. Nafarroan, administrazio publikoan lan egiteko hizkuntza ezagutza nola baloratu behar den ezartzen duen merezimenduen dekretua onartu du Foru Gobernuak. Zenbait erakundek, Euskalgintzaren Kontseiluak kasu, araudia euskarafoboa dela salatu dute. Nafarroko Foru Gobernuak hizkuntzen balorazio arautzen duen merezimenduen dekretua onartu du Nafarroko Kontseiluaren aldeko irizpena jaso ondoren. Nafarroko Justizia Auzitegi Nagusiak Nafarroko administrazio publikoetan lanpostuak eskuratu eta betetzeko merezimendui buruz 2017an onartutako dekretua baliogabetu eta 5 urtera Foru Gobernuak argi berdea eman dio araudi berriari. Besteak beste, administraziorako sarbidean euskararen eta Europar Batasuneko lanhizkuntzen, ingelesa, frantsesa eta alemana, ezagutzearen balorazioa ezartzen duena. Dekretuak ez du jasotzen euskara merezimendu gisa baloratu behar den lanpostuen zerrenda. Dekretu honen arabera, eremu euskaldunean bakarrik baloratuko da euskara. Aukera ematen du hizkuntza horren ezagutza eremu mistora zabaltzeko, baina ez modu orokorrean, baizik eta lanpostuarekin eta bere ezaugarri espezifikoekin zerikusia duenean. Horretarako, deialdi bakoitzean, balorazio individualizatua egin beharko da. Eremu ez euskaldunean, ordea ez da euskara baloratuko. Honen ondorioz, Euskalgintzaren Kontseiluak, hizkuntza eskubideen behatokiak eta zenbait sindikatuk dekretua atzera pauso bat dela adierazi dute eta gogor kritikatu dute. Gobernuaren jarrera eta estrategia atzerakoia dela adierazi dute. Kontseiluak esan duenez, orain arte, legeak ezarritako eremu ez euskaldunean, euskararen ezagutza baloratu ahal izan da lanpostu batzuetarako. Dekretu berriarekin berriz hori ere ezabatu da eta Nafarroan ofizialak ero berezkoak ez ziren atzerriko hizkuntzak baloratu ahal izan dira. Gehitu dutenez, eremu euskaldunean bertan ere, dekretu honek epaitegietan baliogabetu ez ziren neurriak baino atzerakoiagoak ezartzen ditu. Kontseiluarentzat atzera pauso onartezina da, eta gobernuaren jarrera euskarafobo atzerakoi eta erreakzionarioaren baitan kokatzen du erabaki hau. Era berean nabarmendu du parametroak aldatzeko garaia dela. Hala, euskararen ofizialtasuna Nafarroa osora zabalduko duen euskararen lege berri bat aldarrikatu dute. Euskal Autonomia Erkidegoan, Eusko Jaurlaritzak larrialdiei aurre egiteko inbertsioa handitzea proposatu du eta momentuotan indarrean dagoen plana berrikusiko dela ere adierazi du. Erabakia, Valentzian denboraleak sortutako uholde eta hondamendiaren ostean hartu da. Valentzian gertatutakoak lehen lerrora dakarkigu segurtasun sailean 2025erako dugun eginkizun garrantzitsuenetako bat, eta horrela dago jasota aurrekontuan. Euskadiko segurtasun publikoaren plan nagusia aztertzea eta datozen urteetarako oinarri berriak jartzea. Segurtasun plan horretan garrantzi berezia emango diogu larrialdien eta meteorologiaren arloari. 2016an legebiltzar honek onartutako larrialdiak kudeatzeko legea dugu oinarri. Indarrean dauden lege, arau eta protokoloak aztertuko ditugu, azken gertakizunen harira, larrialdiei erantzuteko prozedurak behar bezala antolatuta dauzkagula bermatzeko. Ez gaude zurigaitzetik libre. Beti gertaliteke ez beharren bat. Gurean ere gertatu izan dira. Beraz, ahalegin guztia egingo dugu prest egoteko, alertak eta erantzunak behar bezala aktibatzeko, zerbait gertatu ezkero kalteak ahalik eta txikienak izan daitezen. Arabako mendiak aske plataformak laminoriako proiektu eolikoa gaitzetsi du, baita bertan bera uzteko eskatu ere. Taldearen esanetan, ingurunean eragin negatiboa izango luke energia egitasmo honek. Arabako mendiak aske plataformak laminoriako parke eolikoaren proiektua bertan behera uzteko eskatu du, ingurune naturalean eragin negatiboa duela salatuz.
Adierazpena Arabako Foru Aldundiako ingurumen iraunkortasuneko eta natura ondareko zerbitzuek egindako txosten batean oinarritzen da, eta proiektuak ingurunean izan ditzakeen ondorio negatiboak nabarmentzen ditu. Hau ez ezik, plataformak Azazetako zentral eolikoaren proiektua gelditzea eskatzen du ere bai. Parke hau Laminoriako proiektutik 2,4 kilometrotara baino ez dago, eta biodibertsitateari, paisaiaren kalitateari eta habitaten arteko loturari eragin liezaieke. Arabako mendiakaskek Arabako mendialdearen eta Arabako lautadaren arteko eremuaren garrantzi ekologikoa nabarmentzen du. Natura 2000 sarean arriskuan dauden eta babestuta dauden animali zein landare espezien etxea baita. Hala nola Boneliren arranoa eta ugatza. Txostenaren arabera, azpiegitura horiek instalatzeak ekosistema horietan eragin itzulezina izango luke. Plataformak bere aldetik Aixendar enpresari Azazetako eta Laminoriako proiektu eolikoak estrategikoki zatitzea leporatu dio. Besteak beste 16 aerosorgailuko parke bakar bati legozkiokeen ingurumen araudiak ez betetzea. Plataformak Gasteizko Legebiltzarra eta Eusko Jaurlaritza ere kritikatu ditu. Beren ustez, enpresa elektrikoek ingurumena eta lurraldea babesteko dituzten interesen alde egiteagatik. Nafarroan, Hezkuntza Publikoko sindikatuek agerraldia egin dute gaur goizean parlamentuan. Bertan izan da Irune Rejano. Irakaskuntza Publikoko sindikatuak parlamentuaren aurrean batu dira parlamentuan izango den osoko bilkuran Nafarroako 2025ko aurrekontuetan sare publikoko irakasleen aldarrikapenak ezartzeko beharrezkoak izango diren diru partidak gehitzea eskatzeko. Datorren astelenean, bigarren greba eguneko lehenengo bilera izanen dute Hezkuntza Departamentuarekin eta argi utzi dute proposamen zehatzak behar dituztela. Horrela ez izatekotan ez dute deusestatzen mobilizazioekin jarraitzea. Irakaskuntza Publikoko sindikatuak Nafarroko parlamentuaren aitzinean elkartu dira. Parlamentuan izango den osoko bilkuran, Nafarroko 2025ko aurrekontuetan, sare publikoko irakasleen aldarrikapenak ezartzeko beharrezkoak izango diren diru partidak gehitzea eskatzeko. Nafarroko gobernuak eta EH Bilduk urriaren 29an 2025ko aurrekontuen akordioa onartu zuten eta sindikatuek adierazi dutenez, akordioan ez dira haien eskaerak islatzen. Ez dituztela irakasleen aldarrikapenak oraindik aintzat hartu, eta badakigu naia egonezkero oraindik ere kreditu zabalpenen bidez aukera badagola sartzeko, ez? Argi dagoena da, bi greba deialdi egon direla, biak oso arrakastatsuak izan direla, eta ezin dutela beste alde batera begiratu. Datorren astelenean, bigarren greba osteko lehenengo bilera izanen dute Hezkuntza Departamentuarekin. Eta argi utzi dute proposamen zehatzak behar dituztela. Guk beti argi utzi izan dugu ez dugula dena gaurko nahi edo biharko nahi. Ez dago nahi duguna negoziazio prozesu bat hasi eta konpromisoak egotea. Lehentasunezkoa izango litzateke batez ere ratioen jaitsiera etapa guztietan ematea, eta gero baita ere soldaten igoeran ere zerbait egotea. Azkenean gero karga gainzama murrizteko eta horrek ez du diru kosturik. Orduan, lehentasunezkoa nik uste batez ere ratioen jaitsiera izango zela, horrek bai gainzama murriztuko lukela automatikoki. Horrela ez izatekotan, ez dute deusestatzen mobilizazioekin jarraitzea. Hilaren 11ko bilerara kezkati doaz, eta esan dutenez, Hezkuntza Departamentuari ardura ziokatzea eskatu diote. Arabako eta Bizkaiko anbulantzia zerbitzuaren kontratua azaroaren 30ean etengo dute Eusko Jaurlaritzak eta Lapao enpresak. Baina hango langileek ez dute oraindik kobratu urriko soldata, ez da udako aparteko soldataren 175 ere. Lab sindikatuak salatu duenez, Lapao enpresak Osakidetzak azpikontratatutako anbulantzia zerbitzuak Araba eta Bizkaiko kontratuak utziko dituela iragarri eta gero langileen soldaten ez ordaintzeak metatzen jarraitzen ditu. Hortaz gain, enpresak langileak ez jakintasunean dituela adierazi dute. Enpresak gaur egun ez ditu bilerek egin nahi, ez daude bilerak, ez da organizaziorik, ez dakigu zer gertatuko den, noiz gertatuko den. Heltzen den informazio guztia komunikabidetik heltzen ari da.
Jaurlaritzak anbulantzia enpresaren irteera ordenatua zorrigabeko prozesua izango zela adierazi zuen arren, sindikatuak salatu du ambulantzietako langileek ez dutela urriko nomina jaso, ezta udako aparteko ordainsariaren gehiena ere. Honi hurrengo ordainen langileekiko kezkak gehitzen zaizkio. Gainera, lan baldintza okerrak salatu dituzte lan material zein formakuntza aldetik. Material falta daukagu, ambulantziak oso mermatuak daude ere, bai gurpilak, bai kolpeekin, bai errebisioak egin barik, organizazio eta programazio falta edo esker dago bat ere. Atzo biela iziguten mezu bat ere esanez, datorren asteko formazioa bertan bera uzten zutela, hau da, aurtengo formazioa ere 6 formazio kibarriko genituen eta bat egin dugu urte osoan. Sindikatuak zerbitzuaren egiturazko arazoa dela adierazi du behin eta berriz. Zerbitzu duin bat eskaini ahal izateko publifikazioa beharrezkoa dela aldarrikatuz. Publikoa izanez, azkenean kontrola handiago izango da, dirua eta ordenketak langileri ere etorriko da Osakidetza edo emergentzia saiatik. Ez ditugu ikusi uteko langileak kobratu barik. Pentsaezina da hori gertatzea, edo medikuak edo erizainak. Zergatik gure egoera hau da, zergatik bai ikusten da normala gure egoera hau. Ez gara bakarrik zenbakiak, ez gara bakarrik teknikariak, pertsona gea. Labek egoera honi aurre egiteko Jaurlaritzako osasun sailari egindako biltzeko eskariaren aurrean ez du oraindik erantzunik jaso. Osasun ituna adosteko bileran Alberto Martínez osasun sailburuak lapauren arazoa konpontzerako bidean zeudela adierazi zuen arren. Nafarroan, gune tentsionatu izendatutako eremuetan, Foru Gobernuko Ogasun Sailak errendimenduaren gaineko 50% kenkaria aplikatzea proposatu du alokairua bultzatzeko asmoz. Zerga neurrien inguruko foru lege proiektuan islatu dute plan hau. Con esta medida se trata de favorecer el arrendamiento de vivienda permanente, especialmente la situada en zonas de mercado residencial tensionado, frente a los arrendamientos turísticos de temporada o por habitaciones, con incentivos que pueden llegar hasta el 90% de reducción del rendimiento neto. Emakumeen lidergoa Euskal Autonomia Erkidegoko sindikatuetan eta sindikatuen bitartez, bideratzaileak, oztopoak eta erronkak ikerketa aurkeztu zuten atzo Emakunderen Gasteizko egoitzan. Azterlanaren arabera, handitu eginda azken urteetan emakumeek sindikatuetan duten parte hartzea eta dagoeneko izan du bere emaitza lan munduan. Hala ere, emakumezkoak oraindik sindikatuetako kideen 50% dira. Egin duzuen lan honetan argi geratzen den ideia bada, emakumeak erabakiguneetan egotearen eragina positiboa dela gizartearentzat. Ez bakarrik justizia sozialagatik, baizik eta erakunde edo kasu honetan sindikatuetako eraginkortasunerako baita ere.
Berdintasuna, berrikuntza, kalitate, kudeak eta aurreratua eta etengabeko hobekuntzako elementu bat ere badela. Emakume gehiago behar ditugu beraz, erabakiguneetan. Baina ondo dakigu oraindik ere emakumeek zailtasun asko dituztela hauetara heltzeko. Ameriketako estatu batuetan, presidente hauteskundetako ajea oraindik nabarmen sumatzen da. Atzo, bozka egunaren biharamunean, Kamala Harris hautagai demokratak hauteskunde gauean egin ez zuen agerraldia gauzatu zuen. Bertan, bere porrota eta Donald Trumpen garaipena onartu zituen, eta horrez gain, orain arte presidente orde izan den Harrisek botere aldaketa baketsua izango dela baieztatu zuen. The principle of American democracy is that when we lose an election, we accept the results. That principle, as much as any other, distinguishes democracy from monarchy or tyranny. But we must accept the results of this election. Espainiako Auzitegi Konstituzionalak guraso bakarreko familiei haurren jaiotzagatik 26 asteko baimena bermatzeko eskubidea berretsi du. Familia nukleo hauetako jaioberriek bi gurasoz osaturikoetako txikien behar eta eskubide berberak dituztela azpimarratu du Auzitegiak eta beraz, zaintza denboraldi berdina izateko aukera behar luketela. Alemanian, Olaf Scholz kantzillerrak Christian Lindner finantza ministroa kargugabetu du. Scholzen arabera, Lindnerrek ez omen du borondaterik erakutsi euren proposamenetako bat bera ere ezartzeko, eta horrenbestez, gobernutik kanporatzea erabaki du. 2021ko hauteskunden ondoren bihurtu zen kantziller Scholz eta 3 alderdiz osaturiko gobernu bat eratu zuen. Bera parte den alderdi sozialdemokrata, alderdi berdea eta Lindner kide den alderdi demokratiko librea, liberalena alegia. Scholzek konfiantza mozio bat aurkeztuko du datorren urtarrilaren 15ean. Kultura arloan, Arantzadi Zientzien Elkarteak 4 liburuxka argitaratu berri ditu. Bertan, Euskal Herrian ditugun loreei, zuhaitzei, hegaztiei eta tximeletei buruzko ezagutza jaso dute. Informazio gehiago dauka Udane Arbeok. Euskal Herrian zenbat tximeleta, hegazti, lore eta zuhaitz ditugu. Bada horiek identifikatzeko Arantzadik naturako 4 minigida aurkeztu ditu Toni Jobet ilustratzailearekin batera, espezierik ohikoenak denok ezagutu beharrekoa jaso dituzte bertan eta horien berri eman digu Ana García del Bao botanikariak. Arantzadik Toni Jobet ilustratzailearekin eta Orix eta Lektiorekin batera atera ditugu 4 gida. Botanikaren alorretik 2, loreen gida bat eta zuhaitzen gida bat, eta gero hegaztien gida eta tximeletana.
Laugi dauen helburua da edozein naturzale ume heldu ikasketak izan alorrean edo ez, naturara gerturatzeko tresna bat izatea. Oso formatu erreza da, edozein motxiletan egon daitekena, eta helburua da hori mendira eraman eta espeziak ikastea. Atzo goizean aurkeztu zituzten Bilbon Durangoko azokako da protopaketak. Ekimen honen 6. edizioa datorren azaroaren 26 eta 27 ospatuko da Durangon bertan. Aste honetan, Galder Izagirre musikariarekin ariatuko da hizketan Koldo Otamendi. Bere bakarkako lehen diska aurkeztuko digu musika zuzenean saioan Galder izenpean. Gaueko 10:00 ikusi ahalko duzuen mintzaldia gurean 11 telebistan. Aste honetako musika zuzenean telebista saioan Galder egitasmoa ezagutuko dugu. Galder Izagirren martxan jarritako proiektua da honakoa. Urteak atzera, dut, kuraia, bazka, berritxarrak edo beste hainbat egitasmotan ibilitakoa da Galder Izagirre, beti ere bateria atzean. Bere izenpean kaleratzen duen lehen disko honetan ordea bestelako doinuetan dator. Aurretik rock giroetara bideratu izan zuen bere musika bidea. Dutekin post-hardcorean sakondu zuten, kuraiarekin punk rockean, bazkarekin hardcorean ere egurra ematen, eta berritxarrakekin erritmo ezberdinetan aritu izan zen, beti ere rock ordenadetan. Disko anitza kaleratu du Galder Izagirrek. Pop kantuak badira, rock kantuak ere, hardcore o post-hardcorea gerturatzen diren pasarteak ere, baino elektronika da, edo elektronika lanabesak dira, disko honi bestelako ikutu bat ematen diotenak. Azken urte hauetan guztietan bere entxeu lokalea den bunkerrenean grabaturiko diskoa da honakoa. Bertan sortu ditu disko honetan agertzen diren 10 kantuak, eta bertan garatu dira kantuak, kapaz-kapa ordenadoreren laguntzaz. Logic programarekin egin zuen aurrera, kapa bat lehenengo, beste bat gero, horrela kantuak osatu arte, bakarkako lanean. Esan bezala elektronika lanabesak izan ditu nagusi, Logic programari esker. Aipatu bezala bunkerrenean osatu zituen kantuak. Gerora, 2 estudio ezberdinetan aritu izan da kantuak lantzen eta borobiltzen. Behin lana osatuta, Forbidden Colors diskoetxaren babesean ikusten du argia honako lanak, diseinu ederrean jantzita eta vinilo eta CD formatuetan. Diskoak 2023ko neguan ikusi zuen argia eta orain urtebete geroago hasiko da talde bezala zuzenekoak eskaintzen. Izan ere, musika zuzenean telebista saioa Galderren lehen kontzertuan izan zen, banda formatuan eskaintzen zuen lehen kontzertuan. Berriz Herriko kulturetxean izan zen eta 360 gradutako kontzertu bat izan zen. Hau da, taldea gertokiaren erdian eta jendea inguruan. Diskoa zuzenean aurkezteko Galderrek banda bat osatu du bere inguruan, eta bide horretan hainbat musikari izango ditu lagun datozen emanaldietan. Esaterako, Eize Karrikaburuk sinteak eta teklatua jogo ditu, Odei Estebanek basua, Onintze Gartziak gitarran dituko da, eta Ilargi Agirre baterian. Galderrek berriz abestu, gitarra jo eta bateria joko du ere. Boskote moduan taularatzen da banda, diskoan egindakoari beste buelta bat emanez eta kantuei bizi berri bat emanez ere. Dagoeneko 2 emanaldi eskaini ditu Galderrek. Aipatu dugun Berriz Herriko kulturetxeko kontzertuaz gain, Donostiako Tabakaleran aritu zen pasaren asteburuan. Aste honetan Hondarribin izango da, eta datozen asteetan Gasteizen, Sopelan
eta urretxun. Horiek izango dira diskoa aurkezteko hitzartu dituen lehen emanaldiak. Esan bezala, musika zuzenean telebista saioko protagonista Galder izango da. Era berean bere banda ezagutzeko aukera izango dugu ere. Eta diskoan barrenatzeko aukera izango dugu. Hau guztia, ostegunez. Gabeko 10:00 aurrera, hemen, 11 telebistako pantailetan, bai eta sarean, nahieran, interneten. Gure aldetik, besterik ez. Gogoratu bihar eguerdian informazioa jasotzeko aukera ere izango duzuela albiste bildumaren bitartez. 11aren webgunea eta sare sozialak ere eskuragai dituzue, datu gehiago jakina izan ez gero. Ondo izan eta datorren astera arte.